Kontsumorako prezioen indizeak behera egin du uztailean eta kopuru negatiboak utzi ditu erkidego guztietan. Estatistika Institutu Nazionalak emandako datuen arabera, joan den hilabetean Euskadin eta Estatuan jaitsiera 0,9koa izan da, eta Nafarroan 0,7koa. Joan den urteko uztailetik aurtengo uztailera, jaitsiera 0,1koa izan da Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan puntu oso bat jaitsi da, eta Estatuan berriz 0,3. Garraioa, etxebizitza eta nola ez beherapenak izan dira besteak beste jaitsiera horren eragile. Kontsumorako prezioen indizearen jaitsiera honek ez dakar lotua kontsumoaren igoera. Alderantziz, prezioek bera egiten badute hainbat hilabete jarraian kontsumoa blokeatu egin daiteke. Izan ere, kontsumitzaileek ahalden prezio baxuenean erosi nahi dituzte gauzak eta zain geratzen dira. Bestalde, Europako Banku Zentralaren arabera, 2014an estatuko KPI 0,2koa izan beharko luke ekonomia suspertzeko, eta momentu zelmuga hori urruti dago.